prozesioak eta egote ziren. Bai, ne? Hoxe bai, ez da santuen. Gentezko. Prozesioak gero santuk eta zituen. Kalein bueltan ziren, zela izan ziren da. Bai. Gure anaiek etortze ziren azan, soldau romano jazte ziren, osteun santu honen ez, ostiela santu honen, itzen igundoko prozesioa egitezen, baina igundokoa. Kalietan, altarak, kalietan, pintxe ben. Da gero, ba, jentie, prozesioan, kantetan. Ba, eriku santu egunien da, eguen santu egunien begotetzen prozesioak. Da gero, amengo parroko batek enduzetu zen, ez da? Osteunen, juten ginen, Zumarrakoa ikustea. Eta ostiralan Zumarrako jende dena etortzen urretxura. Ez da goten zen, holan, proibizio asko eta... Hombre, miak horretena, zegu ba, ba nobizua zebazik eta zerien erromerizek izan egoten, da ez da nobizua bezken urtetzen orduen. Pensa da zu, jaun hartzeko gabeko amabitan, ja, etzen zer hartzeik? Aiuno? Txistu hotzi ere aste santunetzen libra izaten, zen, oste esan dut egiten. Txistu hotzi ere galazia, jokuin etzi ere galazia. Eta gero jarri zuten, ordu beteko urena. Jaun hartu baino lehenago, ordu bete lehenago, urik eatik etzeon. Eta lehen eleizako kontu esan doztezule, horregoten zen proibizinua ba, okela jateko eta... Ba hori azte santuko eda, barikuetan. Ah. Azte santuko barikuetan eta vigilizio. Eta holan jatekoak eta okelarik esan zela ja... Eta... Miércoles de ceniza, hau txen egunien, orduen esan jaten okelaik eta barizeko santu egunien. Barizeko santu egunien, okelik jatik, terminantemente, pekau, mortal, pekatu. Boina, dixen, ez dixen.